Gauriko dugu risotto bat, baina arroza erabili ordez, erabiliko dugu pasta. Eta ze pasta erabiliko dugu, deitzen da orso. Dendetan ere ikusten da piñon, pasta piñon. Eta horrekin ingo dugu sasi risotto bat. Erabiliko dugu alberginia, menta eta koko esnea. Hasiko gara, orduan, lehenengo zengo duena da, erregosiko dugu tipulina edo txalotare izan daiteke, kasontan tipulina da. Eta erregosiko dugu zerrekin, alberginiarekin. Erregosiko dugu hemen, 7 minutu bai. Berenjenak, alberginak egiten duena da xurratzen du olioa. Orduan, aldegu ur pixkat bota. Horrela, alberginia egosiko da eta ura evaporatzean orduan berriz erregosiko dira barazki hauen eta oso ondo behatuko zen. Horrela, gaz pixka bota dugu. Horrela, utziko dugu 7 minutu. Erregosten. Badegu ja erregosia alberginia eta tipulina. Orduan, gehituko dugu orso pasta ikusten duzuen nolakoa den. Xigortuta da horregatik dauka kolorea. Gehituko dugu pasta. Tomatea. Nebezue, pikante pixka bat ere aldiozue gehitu. Nik gaur ez diot bota, baina nebezue oso goxoa dutzen da. Badegu hor nahastuta eta orduan, orain guztiko dugu koko esnearekin. Eta ura ere gehituko diogu. Eta utziko dugu hemen egosten pasta egin arte. Horaxe, egin arte. Bueltak emango diogu, noizean behin. Eta pastak xurgatuko dugu likidoa. Agian ur gehiago beharko du, baina hori gero ikusiko dugu. Momentuz, hor utziko dugu eta noizean behin bueltatxo bat emango dugu. Badegu hemen ja risottoa egin da. Orduan orain aurkeztuko dugu. Plater baten jarriko dugu eta gainetikan botako dugu menta txikituta. Eta hemen dugu gaurko platera. Gure risottoa.